Egunon, EIZE elkarteak aurten ere EHUko udako ikastaroetan Euskal Eskola Publikoa pertsona ardatz ikastaroa eskainiko du uztailaren 3tik eta 5era goizeko saioetan, eguerdira arte. Eta bertan landuko ditugun gaiak Euskal Eskola Publikoarentzat errokoak diran elementuak ditugu. Alde batetik partaidetza nola sustatu, egiazko eta benetazko partaidetza nola sustatu gure ikastetxeetan, ikastetxeetako berrikuntza prozesuak nola sustatu, eta nola ez, administratiboki nola kokatuta gauden eta zein nolako ibilbidea egin beharko litzateken Euskal Eskola Publikoaren ahalduntze etengabeko ibilbide honetan. Horretarako ikastaro hau diseinatu dugu aurten, nun zuzendaritza taldetako kideak bertan parte hartzeko gonbitea luzatzen diegu, eta nola ez, momenturen batean, etorkizun hurbil edo ertainean, ardura horiek hartu ahalko dituzten pertsonei ere bai. Baina ez soilik horiei, zalantzarik gabe, gaur egun hezkuntza graduetan, aurre hezkuntza, lehen hezkuntza edo bigarren hezkuntzako masterrean dabiltzan kideentzako ere, aukera paregabea izango da, zuzendaritzaren ikuspuntutik ikastetxe publikoen ahalduntzea nola bideratu, nola eraiki eta nola lagundu dezakegun. Horrexegatik, 3 egunetan, 3 esparru edo gai eremu nagusi hautatu ditugu, alde batetik administratiboki nola eraikita gauden eta zein nolako eskaintza egin ahalko genduke aurrera begira, eta eskariak ere noski. Bigarrenean, berrikuntzaren ikuspuntutik ere nola etorkizunera begira gure ikastetxeak hobetu ditzazkegun, eta guzti hori, 3. egunean, partaidetza egiazkoaren bidetik nola eraiki, ezta? Ikastaro hauek ez dira izango ikastaro direkzio bakarrekoak, baizikan partaidetzazko ikastaroak izango dira ere bai, Prometeako kideekin landu ditugun partaidetzazko dinamika horien bitartez, eta modu horretan bilatzen deguna da Euskal Eskola Publikoaren etorkizuna guztion artean ea nola ahaldundu dezakegun, nola aberastu dezakegun, eta nola sendo bihurtu. Horra beraz, gure gonbitea, uztailaren 3tik eta 5era, izen eman ezazue Euskal Eskola Publikoa pertsona ardatz ikastaroan, eta hemen, udako ikastarotako Miramar Jauregi dotore honetan, aukera izango dugu guztion arteko elkarrizketa hori eraikitzeko, eta gu guztion proiektua lantzen jarraitzeko.